taldean sexu erasoa egin ziotela salatu du kanboko emakume batek arma baten mehatxupean. Arratsaldeon ikusentzuleok Kabretonen gertatu da bortxaketa asteburuan eta 3 gizonezkoak atzo atxilotu zituzten gaur arratsaldean hemen elkarretaratzea eginen dute. Bestalde, laborarien 24 orduko protesta amaitu da Biriatun, hala ere ohartarazi dute udazkenerako akordiorik edo jarrera aldaketarik ez bada, egun gehiagotan blokeatuko dutela mugako pasabidea. Eta erreportaje berezia ere gaurkoan Emael Ganpilonek Lizarnoa asmatu edo berreskuratu du. Lizarrostoa oinarri duen edari hau Europan ohikoa izan zen, baina desagertuz joan da. Irulegin egon gara bere proiektua ezagutzeko. Asteragoaz. Kanboko emakume batek larun bat gauean 3 gizonek taldean sexu eraso egin ziotela salatu du arma baten mehatxupean. France Bleu irratiak zehaztu duenez, biktimak harremanetarako aplikazio baten bidez ezagutu zuen erasotzaileetako bat. Harekin elkartzean beste 2 gizonak ere bertaratu ziren eta Kabretonen landetan batera igaro zuten gaua. Emakumeak gela batean giltzapeturik utzi zuten eta arma batekin mehatxu eginez taldean bortxatu zuten. Lo hartu zutenean egin zuen ihes biktimak adierazi duenez. Astelehen honetan atxilotu dituzte 3 gizonezkoak eta Akizeko polizia etxean daude sexu erasoa egotzita. Gaur elkarretaratzea eginen dute erasoa salatzeko arratsaldeko 7etan kanboko herriko etxea aitzinean. Bestalde, jendetza prefostan aterratzen jasan berri duten eraso homofoboa salatzeko, pede eta arro jukatu. Izan ere asteburuan Leioetan frantsesez marikoia esan nahi duten irain homofobo hauek azaldu ziren. Eraikinak kudeatzen duen prefost elkarteak bekaturos jaialdia antolatu zuen apirilean, LGTBQIA+ kolektiboaren besta arrotasuna eta genero disidentzia plazara ateraz. Ez prefostan, ez Euskal Herrian, ez eta beste inon ere ez dutela horrelako erasorik onartuko adierazi dute eta salaketa jarriko dute. Laborarien 24 orduko protesta amaitu da Biriatun, hala ere ohartarazi dute udazkenerako akordiorik edo jarrera aldaketarik ez bada, egun gehiagotan blokeatuko dutela mugako pasabidean. Espero genuen politikoan aldetikan jarrera bat izatea, ez? Ikusi duguna ipar aldetikan frantsesak edo zer izan dute, hori gero pixka zapustu da, hon badirudi atzo berriz ere elkarrizketa batzuk izan ditute, baina gure aldetikan ez da ezer izan. Eta guri kezkatu itzen gaitu, eta ni badakit Europari begira gaudela, baina eta Eusko Jaurlaritza eta Diputazioa aparte dire, baina hauteskunde direnez, atentzio deitzen gaitu, alderdi Euskaldunak eta representante batzu badirela, Europan aurrean presentatzen dira, aurkezten direnak, eta beuren jarrera guk ere ez gara sobera hurbildu, baina beurek ere ez dira sorbeara gurena etorri, esan ez aleia gurekin hitzen nahi dutela. Hala ere balorazio positibo egin dute, elkarrekin indar erakustaldia egiteko gai izan direlako. Imagen politikoa dago, hemendik nik ikuste ditut aurratzean tratore fila gina daudenak, eta ikusi ditut kamioiekin eta zehart asko daudiken nahi dian antxo bertan, eta nik uste hori da gu nahi genuna, hori da lortu nahi genuen objektiboa gaurko egunakin. Nekatuta eta azkenean esperantza beti mantendu beharra dago, baina beti nekatzen du ezin bizi hontan egon behar izateak eta burrukan nahitu behar izatea maite dugun lan honekin zeiko izateko. Goizean zehar, kamioiek kolapsoa eragin dute, izan ere, 100 kamioi atseden gunetan 24 orduz egon dira, eta batera abiatu dira 10-etatik goiti muga zabalduta. Egoera nahiko konplikatua izan da gaur ere errepideetan. Mikaela Font eta Muhamet Erregraui omendu dituzte Baionako herriko etxean, urte hastapenean aturrira erori zen etxegabe bat salbatzeagatik.
Jarrera ausarta saritu nahi izan du auzapezak adierazi duenez, 3 izan ziren. Urtarrilaren 6an gertatu zen eta ur, hotz eta arriskutsuetatik galzorian zegoen pertsona bat atera zuten, pentsatzeko astirik gabe nabarmendu du Etxegaraik. Horregatik, omenaldi xumea egin diete, 29 eta 17 urteko 2 gazteei, azken hau, paperik gabeko Aljeriarra, herriko etxean. Mael Rampillonek Lizarnoa asmatu edo berreskuratu du. Aintzinako edaria jatorriz, apurka desagertzen joan da. Baina, zer da Lizarnoa? Laborarien edari bat egitzen zen etxalde batzuetan, Europa guztietan. Desagertu da eta guai duela 2 urte instalatua niz hemen Luxeinian, iruregin, eta berriz asmatu dut errezeta eta berriz sortu dut edari hori. Egina da Lizarrostoekin, nahasten dut infusio bat bezala, eta lupulua, txikorrea, azukrea eta altsagarriak. Eta gero, da pixkat garagardo bezala, egoiten da 2-3 aste kuba batean, eta gero beste fermentazio bat boteietan ukaiteko burbuilak petiak. Egin ditut kasik 70 berzioa lortzeko ukaiteko nire gungo errezeta. Ez da errez esplikatzeko da pixkat sagarnoa eta kombucha edo kefir artean. Badu pixkat fruitu gustu bat, baina ez da fruiturik edari untan. Da edari simple bat, zen edari freskatzeko erraiten zen la boisson de moisson, frenet. Bilketa edaria, hartua edo biltzeko, edaten zen edari hori freskatzeko. Atik bere laborari proiektua Lizarnotik haratago doa, lanbidez, batimendu edo etxe bizitzen ikerketa termikoak egiten ditu. Eta beste zentzu bat eman nahi dio bere bizitzari. Nahi nuen aldatu nire lana, aspertuan iz batimendu munduekin. Nahi nuen sortu laborari proiektu bat. Nahi nuke ekoiztu fruitu freskoak eta edari fermentatuak. Elikadura burujabetza eta ekologia ere ardatz ditu bere proiektuak. Momentu batean behar da ere egin zerbait, eta hori zen ere nire ideia. Ez bakarrik mintzatu behar da egin, eta hori da piskat nire partea ere. Graduazio apaleko edari fermentatuei dagokionez, Lizarnoa bere lehen proiektua izan da, baina ez bakarra. Momentuz, untxa hasi den bidea, baina ez da ezagutua edari hori. Beraz, jendeak behar dute kuriosa izan hartzen du ere denbora pixkat. Baina gero bai konfiantza badut eta ez niz presatia ere. Guai nahi ditut proposatu beste edari batzu, ukaiteko Lizarnoa, baina horako petian edo edari freskatzeko. Tradizioa eta berritasuna uztartuz, laborantza munduak ere geroa izan dezan. EHZ Festivala aurten arberatzen ekainaren 28, 29 eta 30. Musika, antzerki, dantza, mintzaldi eta topaketak. Irisarrin azken 4 urtetan proposatutako formula bera izanen da arberatzen. Herriko plazan eguneko ekitaldiak, urririk eta arratsalde bukaera eta gaueko kontzertuak bentze handian eginen dira txartela erosiz. Belako, Nakar, Zutagar, Zune, Hauen, Rudiger, Oktopusi, Gorka Urbizu eta Janus Lester, besteak beste. Ikusentzuleok, Janus Lesterrekin amaituko dugu gaurko saioa. Bihar arte!